Bueno, astelenian etortzen da jente gutxi, saltzen be gutxi egote gara. Gero aste artean mobitzen da gehiago, asteazkena gehitxu hau, eta ostiralak eta larunbatak izaten dira fuertienak. Oin, ogixa dauenez, ostegunetan ogixa egoten danez, haizi da jentia ostegunetan be etortzen, ogitxara eta etortzen dena eroso ditzen da. Ostiralian jente gehitxo ibiltzen da, igual zehose gehitxua ekartzen dozu, baina eskaintza berdina da, etxian da kasuna. Eta beste ikan. Bai, oin piparrak bukatzera doiaz, piparminak, piparrak, tomatia bukatzera doia, oin azten da potente porrua, txikoria, eskarola, borraja, horrek azten dira oin potenti hau. Intxaurrak, eta dagoena ekarri etxen du. Behin gabonetatik martxo azkenetak apilera arte gotega nahiko geldi. Orduan azten dira babaltzak, hilarrak, eta orduan azten da berri do mobitzen. Claro, oin letxugape badakauz, giro hona diardo eitzen. Baina gero ian eguan ez da irabazten, guk ez dakau negute irikan. Eta gero udabarri zen, etortzen dira poliki-poliki gauzak eta orduan berri do ikusten da movimentu gehiago. Urtiekin ikasten dozu zemat eta jente gehiago egon, hobia izaten dela, zemat eta oferta gehiago egon, hobia izaten dela, saltzeko. Porque lagun bi basaoz bakarrikan, jentia lagaitzitzu etortzea, ez da goten generoik. Eta zematela eta lagun gehiago beda. Guk beti Gernikakoa etortzen da tomatiekin, leka da, kasederrak aurtengo kapila bat euki dau, eta arek ekartzen dau genero mordo bat. Eta egoten da igual pare bat hilabete etorri barik. Eta menigarritxe jako jentiakin. Horretara datorren jendia. Claro, eta bere gana datorren jentia gero mobitzen da bestietan be, bai. Bai, zedenak elikatu itzen da. Bai. Nik ondo ikusten dut. Eta guk hemen ondo gauz. Hombre, dakau biztia edarra, argixa da, politxa da, barrixa da. Baina han behian egon ginean aguento egin behar da. Torri ginean da esaten dozu, ez dozu ezautzen, baina ez toki moduan saltzeko hobeto dau, erdira dau eta argixeagoa da. Eta oin udan fresko egotega eta neguan epen.